Guztioi eta ongi etorriak IKKI ikasteko kooperatzen ikasi ikasgelan ikastarora. Ni neu Pedro Roa nauzue eta emango dut lehenengo saioaren azalpena eta hemen gaur eta bihar, gaur goiz eta arratsaldez eta bihar goizez egongo garen talde osoa aurkeztu egiten dizuet. Gaur nire ondoren, atsedenaldiaren ondoren, hitz egingo du Xabier Lakuntzak, muturrean dagoena, nire aldetik ikusita eskuinean, zuen aldetik ikusita ezkerrean, Xabierrek emango du A eremua, nik hasieran emango dut, hor ikusten duzuen bezala oinarri teorikoak, Xabierrek atsedenaldiaren ondoren A eremua aurkeztuko dizue. Gero, arratsalde partean, bikote bat izango da, eta horre egongo dira Jesus Mari eta Jose Luis, Jesus Mari de la Mota eta Jose Luis Alberdi, eta biek aurkeztuko dute B eremua. Batzuei ezaguna egingo zaizue zer den A eremua, B eremua, eta beste batzuei ez, baina gaurko saioa eta biharko saioa ikusita gero oso ezaguna egingo zaizue, eta ohituta egongo zarete horrekin. Beraz, nik oinarri teorikoak hasieran, Xabierrek atsedenaldiaren ondoren A eremua, eta nik Jose Luisek eta Jesus Marik arratsaldean B eremua. Eta biharko partez, Maribik, gurekin dagoen neska bakarra, beraz erreza da, aurkitzea, Maribi Fernandez, bihar goizean C eremua aurkeztuko dizue, hortaz ere jabetuko zarete ezagutzen ez duzuenak gero asko, C eremua asko praktikatzen delako ikasketa kooperatiboan, eta bihar atsedenaldiaren ondoren eta ez errekiroaren ondoren, baina eskolako kutsua gelditzen zaigu oraindik, oporrak hartu berriak, eta azkeneko parte horretan, esaten nuen bezala, izango dugu Jose Mari Arakama, eta berak batez ere aurkeztuko du ikastetxearen dinamizazioa. Jose Mari Maribiren ondoan dago, Maribiren ezkerrean zuen aldetik ikusita, eta Jose Marik ikastetxearen dinamizazioa eta gure praktikan ikasturte hauetan ikasi ditugun zenbait gauza ikastetxean ikasketa kooperatiboa aurrera eramateko ze faktore diren garrantzitsuak eta lagungarriak eta zeri reparatu behar diogu batez ere. Eta ikusten duzuen bezala talde kooperatibo oso bat izango gera eta gaur ni hasieran hasiko naiz, ikusi dut nahiko atzean jarri zaretela danok egiten dugun bezala, momentu batzuetan ni neu ere naiz eta zati teorikoarekin hasi praktika batzuk egingo ditugu, eta hortarako komeni zaigu elkarren ondoan egotea. Horregatik animatzen zaituztet, pixka bat hemendik libre dagoen tokietara hurbiltzeko, eta egingo ditugulako dinamika batzuk launaka, eta horretarako bestela mugitu beharko duzu gero. Orduan, animatzen bazarete orain mugitzera, gu ere mugituko gera, eseriko gera, eta hasiko gera saioarekin besterik gabe. Bale? Venga, ba. Nire gonbidapena ez da oso arrakastatsua izan, baina geroago mugitu beharko, zeren talde lan egiteko zaila da distantzia handian egonda. Gauza bat ez dut esan, eta bostok gera berritzegunetako aholkulariak, bostok gera irakasleak noski, eta berritzegunetako aholkulariak berez lan egiten dugu Donostiako, barkatu ez, Irungo berritzegunean, Lasarteko berritzegunean, Zarautzeko berritzegunean eta Ordiziako berritzegunean. Beraz,
gutako batzuk ezagutuko gaituzue, zuen zonaldean agian lana egiten dugulako. Eta, beste preambulorik gabe, hasiera emango diot nire parteari, eta esan dut oinarri teorikoak aurkeztea dagokidalaneri, eta hori aurkezteko lehenengo gauza esan behar dut etorri zareten batzuk ezagutzen duzue, baina beste batzuentzat berria izango da, eta esan behar dut dano kontutan izateko, danoi ondo datorkigulako gogoratzea gauza bat. Guk gaur eta bihar landuko duguna ez da teknika batzuk ikastea. Gaur egun gainera hasi dira argitaletxe batzuetan publikatzen zenbait teknika kooperatibo, testoliburuetan, eta horrek badu bertiente bat, baina gure aldetik hori oso argi dago. Ez da teknika bat guk egin nahi duguna. Ez da teknika bat, naiz eta teknika komponente bat eduki. Baizik eta filosofia bat. Hain zuzen, azpian dagoen pentsatzeko modu bat, eta filosofia horrekin lotuta dago kultura bat. Hain zuzen, kultura badakizue dela, arnasten den zerbait, giroan dagoen zerbait, eta ikasketa kooperatiboan dauden irakasleek eta ikastetxeek kultura hori bizi egiten dute. Eta orduan guk hori transmititu nahi dugu. Teknika bat badago azpian, baina teknika horiekin lotuta batez ere filosofia kultura bat. Gero beste gauza bat, hemen gure estruktura normala ez da hau izaten. Guk ez dugu lana egiten nolabait auditorio heterogeneo batekin. Gehienetan lana egiten dugu ikastetxe bateko irakasle taldearekin. Edo ikastetxe batzuetako mintegi batekin. Elkarren ondoan urtean zehar lanean gabiltzanok. Hemen beste estruktura bat dago, udako ikastaroen estrukturak hala baldintzatzen duelako, eta nolabait badago komponente pertsonal bat beti. Hemen bakoitza etorri gera gure buruarekin, ez gure taldearekin, agian batzuk lagunak zarete edo ikastetxe berdinekoak, baina kasualitatea izango da. Eta guretzat importantea da, programarentzat importantea da, taldea. Hain zuzen, individuala da, beti azkenean eta hasieran, baina taldearen babesa eta taldearekin lana egitea funtsezkoa da. Hori da beste ideia bat. Eta nolabait eskola taldea esaten dudanean, eskola. Alba da eskola, ezin bada zikloa, edo departamentoa, segun zer etapatan lana egiten dugun, baina klabea da hori ere bai. Eta beste ideia bat, nik esango nuke, nolabait, badaudela ideiak, nik esango ditudan gauza batzuk, ideiak dira, teoria dira, baina teoria horiek badute praktika zehatz asko, eta badute komponente hau oso loanduta. Beraz, hor dago nolabait esperimentazio zabal bat, eta esperimentazioa ez da nahikoa. Gauza bat lotuta doa beti sinismen batekin. Gauza, metodologia, planteamentu batetan sinisten baduzu, horrek balioko dizu. Bilatzen baduzu errezeta magikoa, hori ez da hain ziur. Orduan, nolabait, nik esango nuke teknika ideiatik pasa filosofia kultura ideiara, esango nuke pertsonala izatetik pasa talde eta pasa eskola eremura beti gure planteamentuan dago, eta baita, nolabait, teoria hau praktiketan oinarrituta dago, eta praktikak azkenean sinismenarekin lotura handia du. Nik gauza bera egin dezaket eta aldamenekoak, baina nik sinisten badut eta berak sinisten ez badu, segurazki efektuak desberdinak izango dira. Orduan, espero dezagun, benetan, bi egun hauen bukaeran, pixka bat kutsatzea kultura hau eskolan animatzeko, praktikatzen eta sinisten honek aurrera joko duela zuen ikasleekin hobe ikasteko eta gehiago ikasteko. Eta behin hori esan da, nolabait,
esango nuke, abia puntu gisa, badagoela funtsezko hiru ideia ikasketa kooperatiboan beharrezkoak iruditzen zaizkigunak. Eta lehenengoa da, ikasketa kooperatiboa eskola inklusiboaren planteamentuan dagoela. Ikasketa kooperatiboa ezin da ulertu eskola inklusibo batean ez bagaude. Eta eskola inklusiboa gogoratzen bazarete, orain dela urte desente, orain dela 30 urte baino gehiago, integrazioaren planteamentua zegoen, danak juntu eduki eskolan, eta momentu batean iritsi ginen inklusioaren planteamentura. Inklusioa ez da danak juntu egotea, baizik, danak bere papera eta bere rola izatea, danak izatea zerbait aportatzeko eta zerbait jasotzeko eskolan. Ez da bakarrik egotea aldamenean maila edo olkia dagoen bezala, baizik egotea pertsona baliotsuak bezala. Orduan, nolabait gauza importante bat da ikasketa kooperatiboarentzat hori, mundu guztia egon behar da gelaren barruan. Gelako ikasle guztia. Batzuk gelatik ateratzen baditugu, ja ez da inklusiboa gela. Baita zailtasun handienak dituztenak ere, eta gaur egun eskola gehienetan baditugu premia bereziak dituzten ikasleak eta gela askotan, eta baditugu etorri berriak diren ikasleak, eta hoiek gelaren barruan ikasketa kooperatiboan egon behar dute. Eta egon behar dute paper eta rol batekin, gero ikusiko dugu nola. Eta beraz, ikaskideekin eta ikaskideengandik ikasi ahal izateko. Zeren eta badakigu zer gertatzen den. Premia berezien eremuan lana egin izan dut nik urte luzeetan, eta zuetako batzuk segurazki hortan zabiltzate, eta beste batzuk tutore bezala premia berezietako ikasleak dituzu, eta badakizu zer gertatzen den. Zuei ere eta neri ere gertatzen zaigu. Ateratzen banaiz gela honetatik orain, hemen gertatzen dena, ja niretzat ez da existitzen. Eta ez naiz talde honen partaidea, ezin dut kooperatu talde honekin. Nik irakasle batekin, espezialista hon batekin, igual zerbait oso garrantzitsua dena niretzat landuko dut, baina beste zerbait oso garrantzitsua dena niretzat galduko dut. Eta hori ere ideiak klabea da. Beraz, ikastetxe eta gela inklusibo batzuetaz pentsatzen ari gera. Eta nolabait desberdinak direnak barruan, esan dugun bezala. Bigarren ideia bat izango litzateke nolabait badagoela, esan dudan bezala, hemen sinismen bat, filosofia bat, kooperazioaren atzean dago elkartasuna eta dago desberdinarekiko errespetua. Hau funtsezkoa da baita ez pentsatzeko, nik zer egingo dut aldameneko horrekin, nik baldin badaukat oso distantzia handia berak dakienarekin, nik zer aportatuko diot. Ikasten ari baldin bagera hizkuntza bat, eta ni atzerritarra naiz, eta nik justu dakit hitz gutxi batzuk esaten, eta bere ondoan zer egingo dut, zer aportatu dezaioket, eta berak nerekin nola sentitu behar du bere burua. Hemen gure planteamentua oso argia da. Elkartasuna eta desberdinarekiko errespetua eta nolabait horretarako gelan desberdinak direnak egon behar dute, berriro insistitzen dut. Danak gelan egon behar dute. Desde luego, ni baldin banaiz atzerritarra lehenengo gauza, neri esplikatzeko gauzak taldean hizkuntza modulatu beharko dute askoz gehiago. Neri azalpenak emateko jarri beharko dira nere zapatatan, eta horrek pilo bat aportatzen dio taldeari. Eta nik jasoko dudan hizkuntza ez du zerikusirik IPI irakasleak emango dian hizkuntzarekin. Hizkuntza errefortzuko irakasleak emango dian hizkuntzarekin zen. Hizkuntza errefortzuko irakasleak emango dian hizkuntza izango da heldu baten hizkuntza, izango da deskontestualizatua gauza askotan, edo kontestualizatua baldin bada izango da artifiziosoa, baina bestea izango da erreala, hortxe. Benga, negoziatzen ari gera. Eta orduan, hor ikasten dena
bakarrik hor ikasi daiteke. Eta orduan, horregatik esaten dugu, errespetua eta elkartasuna funtsezkoak direla. Horregatik hain zuzen, sinismena esaten nuen, honetan sinistu behar dugu. Sinisten ez badugu, importantea eta funtsezkoa dela errespetua eta elkartasuna, orduan igual, zaila eta irudituko zaigu hau ez duela oso beharrezkoa. Beste hirugarren ideia, eta hau ere importantea, badago gure kurrikulumean gaitasunak daude, eta gaitasunak landu behar ditugu ikaslekin. Edukien bidez gaitasunak lantzen ditugu, ezta? Ez da ikastea eman dezagun hizkuntza batean hiztegia aditzak eta ez dakiz zer, baizik eta hizkuntz horretan komunikatzeko gai izatea ahoz, ulertzeko gai izatea ahoz, idazteko gai izatea eta irakurtzeko, eta irakurtzen dugun horretatik informazioa ateratzeko gai izatea. Hori da kompetentzia, hori aplikatzea bizitza errealean praktikan, ez da? Orduan, zenbait komunikazio gaitasun, hizkuntzako gaitasun horiek ikasiko ditut hizkuntzako klasean, baina badaude gaitasun batzuk danenak direnak, eta danenak diren gauzak askotan ez dira inorrenak. Eta hori gertatzen zaigu, nolabait autonomiarekin, hori gertatzen zaigu nolabait sozializazioarekin, gero errepasatuko ditugu kompetentziak, baina guk ikusten dugu, desde luego, komunikazio gaitasuna ikasketa kooperatiboarekin lantzen dela goitik bere eta betik gora, eta egunero. Ari direlako haien artean denbora guztian komunikatzen, negoziatzen, interakzioa hor dago. Errespetua behar da, ez nago ados, baina jakin behar dut nire desadostasuna adierazten, jakin behar dut bestearen lekuan jartzen, besteak hori zergatik esan duen ulertzeko, jakin behar dut txanda itxaroten, hori guztia, hori da, nolabait, komunikazio gaitasunarekin lotutako faktoreak, eta sozialak ere, hain zuzen, negoziazioa behar da, adostasunetara iristeko, eta prest egon behar dut dakidana eskaintzeko, nik aportatu dezakedan aportatzeko, eta besteengandik jasotzeko. Orduan, hirugarren ideia hau funtsezkoa baita. Nolabait, esateko gaitasunak lantzeko biderik onena da ikasketa kooperatiboa. Eta biderik onena, esaten dudanean, da gaitasun guztientzat, baita matematikako gaitasuna, baina gaitasun batzuentzat batez ere, zeharkakoak diren horientzat. Gero ikusiko dugu, oinarrizko 8 kompetentzietatik 4 zeharkakoak direla, eta 4 horietan oso argi ikusten da. Eta hau guztia nolabait nekez ikasten da, ez bada praktikan. Egia da, batzuetan ikasten dute, eta askotan ikasten dute eskolatik kanpo, gelatik kanpo. Igual batzuetan gehiago ikasten dute negoziatzen eta komunikatzen errekreoko orduan, edo jangelako orduan. Baina ikasi beharko lukete gelan, gure papera da, gu irakasleo gera, orduan gure zeregina da hori. Eta ez badiegu aukerarik ematen hortarako, ikasiko dute, baina ikasiko dute, era nolabait kasualean, era desestrukturatu batean, edo kasuistikaren arabera, batzuk aukera gehiago izango dute eta batzuk gutxiago. Guk hori benetan sistematizatu egiten badugu, estrukturatan sartzen badugu, errestu egingo dugu batez ere gehien behar dutenak hori lortu dezaketela. Eta hau guztia, ikusten duzue hor, pantailaren beko partean, Berritzeguneak eta Eusko Jaurlaritza eta Euskal Unibertsitatea, Euskal Unibertsitatearen laguntzarekin, hor ikusten du Pello, magisteritzarekin, gauza asko haiek lagunduta egiten ari gera, eta Berritzegunean artean sare bat egiten ari gera, baina ikusten duzu izkinean Bikeko Unibertsitatearen zigilua, eta Bikeko Unibertsitateak hor aportazio handiak egin ditu. Ni kontatzen ari naizen guzti hau teorizazioa bere markoan sortua da. Gero, haiek ez dira sortzaileak, haien aurretik egon ziren beste batzuk, Keigan eta Johnson & Johnson eta beste autore batzuk, baina haiek eman diguten sistematizazioa handia da. Behar bada, guk eman diogun kooperazioaren estruktura
hori bakarrik Euskadin daukagu, eta hori gure aportazioa ere bada, osea, Berritzeguneok ere aportatu diogu asko ikasketa kooperatiboari, baina Bikeko unibertsitateak eman dion sistematizazioan, haiek hasiera batean planteatzen zuten aniztasunari kaso egiteko, aniztasuna hartatzeko, egin direla normalean 3 lan ildo, eta egiten ditugu 3 lan ildo. Pentsatu zuen eskoletan, eta zuetako batzuk eskolan ez bazaudete, pentsatu zuek ikasten dituzuen, edo ikasten aritu zareten kontestuetan. Eta ikusiko duzue, normalean, aniztasuna da bizitzan normalena, baina eskolan aniztasuna bizi izan da problema bat bezala. Hain zuzen, jendeak pentsatu du, maila berdinekoak juntatzen bat ditut, egiten dut programa bat, eta programa hori talde horrentzat balio dit. Orduan, horren arabera, taldekatuta ditugu aurrak adinaren arabera, eta hizkuntza ereduen arabera, eta gero momentu batean eskola komplikatu egiten zailenean batzuei bere errendimentuaren arabera, eta badaude beti homogeneizazioaren bilaketak. Baina aniztasunari erantzuteko planteatu genuen pertsonalizatu behar da. Orduan pertsonalizatzeko ikasle bakoitzaren ezaugarrietara egokituko dugu. Eta Bikeko taldeak esaten du, hori importantea da, guazen ikustera zer egin den pertsonalizatzeko. Eta gutako askok egin ditugu, eta egiten ari gera, baita oraindik ere, kurrikulun egokitzapen individualizatuak, programazioak, gela batean programazio bat, baina gero programazio bat aurreratuagoak doazenentzat, eta beste programazio bat indartzeko beste batzuentzat. Hori da pertsonalizazioa, ez da? Ikasle edo talde batzuen ezaugarrietara egokitzea. Beste tendentzia bat izan da, nolabait, autonomia bultzatzea. Urtero, taldeak tokatzen zaizkigunean, esaten dugu, aurten nahiko ondo, baditut nire taldean 25 ikasle eta 25 horietatik, badaukat igual laurden bat nahiko autonomoa dena, eta horiek tiratu izango dute taldetik. Autonomoak zer dira? Nolabait, gure laguntza handiaren beharri gabe, bere kabuz aurrera jotzen dutenak. Eta gainera, beste batzuei lagundu diezaieketenak. Eta horrela ni ere hurbiltzen naiz beste batzuen gana, haiek batzuei lagunduta, nik beste batzuei lagunduta, eta gela oso aurrera goaz. Baina autonomia hori landu egin behar da, ezta? Eta autonomia hori lantzeko egin dira zenbait gauza oso interesgarriak. Batzuk ezagutuko duzue, edo askok ezagutuko duzue, adibidez, autoerregulazioaren kontzeptua. Eta autoerregulazioaren praktika, nolabait, Neusan Martik eta bere inguruko talde batek bigarren hezkuntzan asko aplikatu du, DBH-ko ikaslekin, eta gero hau guztia lehen hezkuntzako ikasleentzat ere oso baliagarria, nolabait batek egitea bere lanaren planifikazio bat, bere lanaren planifikazio horretan batek detektatzea non dituen zailtasun horiek formulatzeko gai izatea, laguntza bilatzeko gai izatea, hori guztia da autonomia. Horri ere, heldu zaio eskolan. Heldu zaio autonomiari, heldu zaio pertsonalizazioari, eta hala ere, aniztasunarekin problemak ditugu, problema handiak ditugu batzuetan. Zeren eta batzuetan, esaten dugu, ez dut lortzen iristea talde osoari, hainbeste ikasle dut pertsonalizazioaren beharrarekin, hainbeste ikasle dut autonomia falta dutenak, nun saiatzen naiz, eta tipikoa da ez, igual lortzen dut gelan giro ona, eta gelan, esaten dut, lasai, galdetu behar duzuenean. Eta orain, pasako naiz mai batetik bestera, edo talde orokorrean, eta giro ona dago, eta bate galdetzen du, eta besteak itxoin egiten dute. Eta esaten duzu, eta ulertu, eta oraindik ez berriro esplikatzen duzu. Eta ulertuta, eta bigarrenean igual, damutu egingo da, zeren berak ez du gelaren martxa oztopatu nahi. Eta azkenean, geldituko da, galdetzeko kide bati, jolas garaian, edo galdetzeko irakasleari ausartzen bada, edo bere zalantzarekin joango da etxera, eta etxean, etxeko lanak egiterakoan, geldituko da egin ezinean, ezta? Eta
hori oso egoera ohikoa da gure eguneroko lanean. Eta ikusten duzue, hirugarrenak beste biak barne hartzen dituela. Ikasketaren egituraketa kooperatiboa. Hau izan da, nolabait, hirugarren elementua askoz ez gutxiago landu duguna gure eskoletan. Egituraketa kooperatiboak esan nahi du, ikasleak autonomo izateko eta lan pertsonalizatua egiteko, zergatik ez dut kuestionatzen nere gelaren egituraketa. Eta egituraketari buruz gero hitz egingo dugu zer esan nahi duen, baina azkenean pentsa dezagun etxe baten egituraketak ez. Eta etxe hau egituratuta dago momentu honetan gaude pisu batean. Eta pisu honetatik beko pisu batera joateko, etxe honek eskailerak ditu leku batean. Eta eskailera horietara joan behar dugun aita nahi ez. Horiek dira estrukturalak diren gauzak. Eta estrukturalak diren gauzak aldatzea da egituraketa kooperatiboaren planteamentua. Estrukturalak diren gauzak aldatzea da gelan irakaslearen papera aldatzea eta ikasleen papera aldatzea. Eta hemen, edifizio batean, eskailerak leku batean egotea edo bestean egotea baldintzatzen du nondi joan behar dugun danok. Eta aszensorea egotea edo ez baldintzatzen du. Orduan, hasieratik pentsatzen baldin bada ondo, etxearen egitura, inklusiboagoa izango da etxe hori. Baldin badu igogailua, muga arkitektonikoen arazoa konpontutza baldin badu, danak etxe horretan erosoago egongo gera. Eta hemen gauza bera, ikastetxean ikasketa kooperatiboaren planteamentua egiten baldin badugu, gelan, batez ere gelan, gela kooperatiboaren planteamentua egiten baldin badugu, orduan askoz ez erosoago egongo dira ikasle guztiak eta irakasle guztiak. Danok gure papera aldatu egingo dugu. Eta hau da gutxiago ikutu duguna eskolan. Gutxiago ikutu dugu, seguraski urte eta mende luzeetako estruktura dagoelako. Estruktura da tarima, maila, eta komunikazioa da norabide batekoa, eta beste norabidekoa, baina proportzioa askoz ez txikiagoa. Nik hitz egin dut denbora pilo bat, zuek oraindik ez duzue hitz egiteko aukerarik izan. Eta norabide hauena apurtzea da eta jartzea zuen arteko norabideak. Eta horrek aldatzen du estruktura. Hori da klabe bat. Klabe horrek beste biak indartzen ditu eta baldintzatzen ditu. Hor dago esan nahi duguna. Eta horri deitu zioten PAK proiektua Bikoko Unibertsitatean, eta hau izan da urte batzuetako ikerketa baten proiektua. Hor azkenean PAK proiektuan planteatzen da pertsonalizazioa, autonomia eta kooperazioa. P, pertsonalizazioa, A, autonomia, K, kooperazioa. Hori da PAK proiektuaren planteamentua. Orduan, berez, hori horrela ulertuta, oraindik sarreran nago, hori horrela ulertuta, ja, bagoaz ikutzera zutabe bat, eskolako zutabe bat, homogeneotasunaren zutabea. Hain zuzen, zenbat eta homogeneoagoa izan taldea, hobe, nik ematen dudana estruktura honetan, zuek danak berriak baldin bazarete primeran. Ikasketa kooperatiboari buruz ezer ikasi ez baduzue primeran. Gutxiei esaten dizue dana, iristen zaizue lehenengo aldiz, eta nik ez dut pentsatu behar maila desberdinetaz. Baina zuetako batzuk egon bazarete ja ikastaro batean honetaz, ja batzuk egongo zarete esaten, aber noiz hasten den kontatzen zerbait berria, zer nau ja entzunda daukat. Orduan, hori eskolan ere gertatzen zaigu. Homogenizazioaren logikarekin pentsatzen dugu batzuk denborarik ez galtzeko, jarditzagun talde homogeneoetan. Eta gainera, baldin badauzkagu baliabideak zer dira? Irakasleak. Baldin baditugu irakasleak, momentu batzuetan egin ditzagun desdobleak. Eta horrela jarriko ditugu talde batean indartze lan batzuk egin behar dituztenak, eta haientzako aproposa den lana egingo dugu. Eta besteentzat egingo dugu pentsatutako beste programazio bat. Eta gainera, lan indartzeko lan hori egingo dutenak izango dira talde txikiagoan irakaslearen laguntza hurbilagoa izateko. Baina honek muga badauka, eta da lehen esaten genuena, ateratzen ditut. Ez dute konpartitzen, ez dute bizitzen esperientzia berdina, ez da?
Orduan ja esaten dugu, bale, sartu ditzagun bi irakasle gelan, eta orduan, batek egiten du dinamika bat talde orokorrarekin, eta beste batek lagundu egiten dio. Eta bi irakasle gelan esperientzia ikastetxe askotan daukagu, eta esperimentatzen ari gera. Eta horrek sortzen digu arazo bat. Berehala sortzen da galdera ikur bat. Eta lehen egiten genuen gauza bera egiteko bi egon behar dugu hemen, bat esplikatzen ari da, eta ni nago beste honen ondoan suabe hitz egiten zerbait, eta besteak distraitzen nik hitz egiten duen bitartean, orduan estruktura horrek problemak sortzen dizkigu, nolabait homogeneotasunaren logikatik ateratzen saiatzen bagera, baina gauza batzuk kontutan izaten ez baditugu, arazoak sortzen zaizkigu. Eta naiz eta oroar homogeneotasuna helburu positiboa izan askotan, eta taldekapen homogeneoak egin, eta sistema horrekin gainera bizi izan dugu urteetan eta bizigera oraindik. Eta ez pentsa bakarrik bereizten dela nolabait gelaren barruan edo eskolaren barruan, eskolen artean ere bai, gure erkidegoan eskola berezia gutxi dira, baina badaude gutxi batzuk. Eta erkidego batzuetan eskola berezia gehiago direnean, gainera haien artean bereiztasuna badago. Batzuk dira ezigarriak eta beste batzuk dira asistentzialak. Nolabait, ikasi baldin badugu ezik eta berezia, danok gogoratuko dugu, hor aipatzen zena edukables, asistenziales, eta aipatzen zen bere atzerapen mailaren arabera, eta orduan talde homogeneoak egiten dira baita berezien artean. Eta hemen gu beste logika bateragoaz, heterogeneotasunaren logikara. Hain zuzen, gure eskoletan, gure geletan, beti egongo da heterogeneotasuna eta ona da, eta aberatsa da. Eta nolabait guztiek elkarrekin eta elkarrengandik ikasteko aukera hoiek baliatu behar ditugu. Eta orduan, heterogeneotasunaren logika horretatik guk probetxu ateratzen dugu. Ez dugu bizi behar oztopo bezala, baizik eta mesede bezala. Eta hor bai du zentzua, gela inklusiboa, nolabait nik gelatik ez ditut ateratzen, eske nahi ditut gizartean behar ditudan bezala heterogeneoak. Gure gizarteak geroz eta heterogeneoagoak dira, gure gelak geroz eta heterogeneoagoak dira, eta gure eskolak ere bai. Orduan, eskolan danak gela berean eta danak elkarrekin lanean probetxu gehiago atera dezakegu. Horrek ez du esan nahi, batzuk direla heterogeneoak eta beste guztiak garela homogeneoak. Heterogeneoak era danok. Alde batetik pentsatuta mutilak, neskak. Beste alde batetik pentsatuta maila soziokulturalak. Beste alde batetik gure jatorriak, gure esperientziak, gure gaitasunak, gure interesak, gure beharrak, zeharo desberdinak dira. Eta hori oso aberasgarria da, hain zuzen ikasketa kooperatiboaren plantamentuarentzat. Eta hortik nolabait jardueraren egitura individualistatik pasatzen gera, individualista bakoitzak bere lana egiten du, irakasleak azalpenak ematen ditu, eta bakoitzak aurrera egiten du ahalduen neurrian irakaslearen laguntzaz, pasatzen gera jardueraren egitura kooperatibo batera. Kooperatiboak ez du esan nahi ez dagoela bakoitzaren lana. Ezin da kooperaziorik egon ez bada individua, ez badago bakarkako lana. Beharrezkoa da beti, baina pauso bat gehiago eman behar da. Orduan, hor gela batean inklusiboak izateko, hemendik aterata, oporrak pasata eta gogoz baldin bagoaz irailean gure ikasleekin gana, eta pentsatzen badugu, nire gela inklusiboagoa egin nahi dut. Bueno, badaude elemento batzuk klabeak direnak. Bat izango da ikasleen taldekapena. Eta gauza horietan baldintzatuta egongo naiz nire eskolaren estrukturarekin. Nire eskolan desdobleak antolatuta baldin badaude, ikasle batzuk ateratzen baldin badira, pues ja horrek baldintzatzen nau. Baina nik ere nire hitza izango dut eta gauzak aldatu ditzaket.
eta nire gelaren barruan nik ahal izango ditut ikasleak taldekatu era batera edo bestera. Gero dago kurrikulumaren izaera. Hain zuzen, kurrikuluma baldin bada, 29. orrialdea 6. ariketa, hartu ezazue, hasi gaitezen egiten. Kurrikulumaren egituraketa honek asko baldintzatzen du. Buruketa horretan, egin behar baldin badira ekuazioak, eta nik baldin baditut ikasle batzuk ekuaziorik egiten ez dakitenak, nahi nahiez, pentsatu behar dut ekintza alternatibo bat, ez da? Orduan ja, kurrikulum itxiak baldintzatzen du. Ikaslaren taldekapenak baldintzatzen du, baina kurrikulumaren izaerak ere baldintzatzen du. Eta jardueraren egiturak berak ere baldintzatzen du. Zeren eta eduki dezaket kurrikuluma irekia, baina jarduera izan daiteke oso klasikoa eta oso individualista. Orduan hor kooperazioa faltako da. Gero ikusiko dugu hori nola egin. Batez ere, lehenengo bi ezaugarriak landu dira, lehen esan dudan bezala. Eskoletan pentsatu, gogoratu zuen eskolan eta gogoratu gure esperientzia pertsonalean. Igual, irakasleek esfortzuak egin dituzte ikasleak, edo guk egin ditugu ikasleak zatitzeko, indartzeko, esfortzuak egin ditugu kurrikulumaren egokitzepenak egiteko, baina askoz ez gutxiago hirugarren horretan, jardueraren egitura kuestionatzeko. Eta jardueraren egitura kuestionatzeko ez du esan nahi ez dugula talde lanik egin. Talde lanak egiten ditugu noizean behin. Baina talde lanak egite horretan igual ez dago estruktura ondo pentsatuta edo pentsatu dugu, baina falta zaigu teknika bat. Honek, ikasketa kooperatiboak teknika hori eskaini egiten digu. Eta ikusiko duzue gero nola dauden A eremuan zenbait desente teknika lantzeko taldearen kohesioa. Ikusiko duzue nola dagoen B eremuan, uste dut 17 teknika kooperatibo daudela lantzeko estruktura kooperatibo desberdinak taldearekin, eta ikusiko duzue C eremuan nola lantzen diren batez ere bitresnakin ikaslearen kuadernoa eta taldearen kuadernoa nolabait kooperazioa lantzeko. Orduan, hirugarren horretan, jardueraren egituran beharra dugu eta programa honek batez ere hortan lana egiten du. Eta puntu honetara iritsita, importantea da, pentsatzea askotan konturatu gabe eskolan zer egiturak erabiltzen ditugun nolabait jarduerak planteatzen ditugunean. Jarduerak askotan izaten dira individualistak. Nik planteatzen dut lan bat egiteko eta bakoitzak egiten du bere lana. Eta gainera ikasleek ondo ikasita dute. Nik gainera zoriontzen baldin badut gehiago ondo egiten duena eta ondo dago. Pues batzuk zorionduak izan nahi dute, eta zorionduak izateko nahi dute besteen gainetik destakatzeko, eta igual nik provokatu gabe, baina gainera kompetitibitatea sortzen da. Ni izateko irakaslearen, nik lortzeko irakaslearen zoriontzea, eta beste batzuetan gainera erabili izan dira lehiaketak gauzak lortzeko, eta lehiaketa batean beti dago irabazlea eta dago galtzailea, eta irabazlea izateko nola lagunduko dio nik besteari, laguntzen badiot gainera, eske ni ez naiz irabazlea izango edo arriskoan jarriko dut nerea. Orduan, individualismoa nahiko estruktura tipikoa da, eta lehiakortasuna batzuetan agerian, baina gutxitan, eta gehienetan izkutuan badago lehiakortasuna, eta lehiakortasuna ez dut esan nahi txarra dela, baina lehiakortasuna ikas komunitate batean baldin bada estruktura nagusia, hor ari gera zerbait gaizki egiten. Zen, batzuk gai izango dira izateko lehenengoak edo lehenengoenen artean egoteko, baina badaude batzuk inoiz izango ez direnak. Eta horiek zer egingo dute, horiek estruktura horretan ze parte hartze izango dute. Askotan sentitzen dira baztertuak eta horiek izango dira gelan problemak sortuko dizkigutenak. Nahiago dute gelditzea borrokalari bezala eta ez tuntuna bezala. Eta orduan hor daukagu problema bat, estruktura lehiakorretan. Eta
individualistetan, pues, bakoitzak nahiko landu bere buruarekin, baina ni nola iritsiko naiz guztien gana. Eta hori da problema. Eta bueno, elkarri laguntzea eskatzen diedanean, batzuk izango dute jarrera ona. Eta elkarri laguntzeko preste egongo dira. Eta momentu batzuetan taldeka jartzen ditudanean. Baina azkenean, esango dute, laguntzen diodan bitartean, nire lana gelditu egiten zait. Eta nik gehiago ikasi ahal nuen bakarrik hori sinisten dute, naiz eta ez izan egia, badakizue gehiago ikasten dugula, gaur gai honetaz nik gehiago ikasi dut zuetako inor baino, zeren prestatu behar izan dut. Astuta nuena prestatu behar izan dut kontatzeko. Eta zuek ematen duzuenean gai bat, ikasten duzue pilo bat, ezta? Orduan, laguntzen duenak ikasten du, baina haiek pentsatzen dute laguntzean nire denbora galtzen dut eta ez dut ikasten. Eta hori problema bat da ere bai. Orduan, estruktura individualistan eskatzen badiot laguntzea, laguntza hori gerta daiteke, baina ez da ondo bizitzen. Eta familia batzuk ere protestatu egiten dizuete, ezta? Zuek askotan bizitzen duzu egoera hori seguru nago. Eta orduan, jarduera individualistaren egitura, lehiakorraren egitura, edo kooperatiboaren egitura, oso baldintza desberdinak jarriko dizkigute eskolan. Eta hori guztia, eskolaren egoera eta gure gelaren egoera baldintzatzen dute erabat. Beraz, puntu honetaraino iritsita, nik asko hitz egin dut, ja, eta momentu batean, esan dizuet, orain tokatzen zaizue, atzean zaudetenak, begira, egingo dugu gauzatxo bat. Jardueraren lehendabizi begiratu ezazue nola dagoen gela bat, jarduera individualistan, eta gero aldatuko dugu struktura hau da oraingo egoera, hau da gure gela. Ikusten duzue, hor dago irakasleren maila, hor dago nere maila, hor zaudete zuek, besaulkietan, hor zaudete kolore guztietakoak, forma guztietakoak, bueno, hemen dano kolore txuria daukagu, baina badakigu, kolore horien azpian gero erakutsiko dugu badagoela beste zerbait. Nolabait, bereiztu egiten ditugu laguntzeko gaitasunak, ikasteko gaitasunak, eta horiek dira karratuak, borobilak, triangeluak, bueno, bale, eta egoera horretan, modu individualistan egituratutako gelan, danak lerrotan. Bueno, batzuetan espaziorik ez dago eta jartzen ditugu binaka, baina askotan ez kooperatzeko, baizik eta pasilloak izateko gela barruan, ezta? Eta estruktura horretan funtzionatzen dugu. Eta egoera horretan zutabeak dira bi, irakaslea eta ikaslea. Irakaslea da, nolabait, ekintza gidatzen duena, informazioa ematen duena eta ekintzak proposatzen dituena, eta ikasleak lana egiten du, praktikatzen du, entzuten du, egiten du. Zer gertatzen da? Ikasle guztien parte hartze ekitatiboa ez dago. Badakigu batzuk izango dutela parte hartzea handia, naiz eta ez mugitu. Bere buruan egongo direlako denbora guztian konektatzen bere aurre ezagupenekin eta nere ideiekin. Eta haiek parte hartzea handia izango dute. Eta beste batzuk egongo dira pentsatzen gero errekro garaian aber zeinekin egon behar duten zer egiteko. Zen ja erabat deskonektatuta dute aspaldian. Eta ia ezinezkoa da ikasle guztien aniztasun hartatzea. Beste egoera honetan, gelan, modu kooperatiboan egituratzen baldin badugu gela, hartzen ditugu gure 24 ikasleak eta jartzen ditugu launaka, gero ikusiko dugu, ikusten dituzue hor badaudela triangeluak, karratuak eta borobilak, eta taldeak dira heterogeneoak. Gero hitz egingo dugu zer heterogenidade mota eta nola egin taldeak. Eta hor, ja momentu batzuetan haien arteko interakzioak provokatzen ditut. Aldatu dut gelaren egitura. Hori da ikasgela kooperatibo baten egitura. Eta hor, gorriz dagoen elementu bat sartzen da. Irakasle ikasleaz gain dago ikasle. Ikasleen arteko elkarrekintza. Eta pieza hori klabea da. Lehen esan dudan bezala. Haien hizkuntza hurbilagoa da, haien esperientziak hurbilagoak dira. Haien artean lagundu dezakete askotan, asko zobe, baina estrukturatu behar dugu laguntza hori. Eta bakarkako lana pasatzen da, taldeko lana, ez da desagertzen bestea, ez da desagertzen irakaslea, ez da desagertzen bakarkako lana, gehitu egiten da, hori klabea da. Eta hortarako problema bat daukagu, taldeetan jartzen ditugu eta taldeak batzuetan deskonpensatu egiten zaizkigu. Orduan klabe bat izan beharko dugu, taldeak nola egin. Eta taldekatzea, librea ustea, ez da ikasketa kooperatiboaren ideia.
ez da planteatzen hori. Bai errespetatuko ditugu haien gogo batzuk, baina taldeak guk, irakasleok egin behar ditugu. Eta teknika batzuk erabili behar ditugu, zen taldeak egon daitezke oso ondo egina, baina taldean, seguraski, batzuk izango dute monopolioa. Monopolioa talde handian oso argia da. Talde handian hitz egiten dute gutxi batzuk. Talde txikian ez da inaurgia, eta guk hemendik ikusita talde txikietan jartzen ditugunean pentsa dezakegu ari dira talderanean. Baina hurbiltzen bagera, eta jartzen baldin badugu belarria, ikusten dugu talde batean batek egiten duela gehiena, beste batek ez duela ezer esaten, beste bat dagoela beti aurrekoari apoiatzen, bai, eta beste bat idazkari lan egiten, azkenean ze jartzen dugu. Eta horrelako egoeratan, guk ez baditugu teknika batzuk oso zaila da hori puskatzea. Hor bai sartzen da teknika. Eta estruktura kooperatiboak ez ditu ikasketa kooperatiboak asmatu, IKKI programak asmatu. Keiganek, 80 urtetik aurrera, baditu, sartzen bazarete Googleen ikusiko duzue Keiganen estruktura kooperatiboak liberatzen dituenak, zeren hori ere kobratu egiten du, baina hor daude pilo bat, eta Keiganek erabiltzen dituenak egokitu egin dira asko hemen, baina gero ere askotan irakasle batek deskubritu egiten du bat, asmatu egiten du bat, eta ikasketa kooperatiboak hartzen ditu irakaslek asmatutakoak. Eta ikusi dut apuntatzen ari zaretela, baina hau guztia ikastaroaren bukaeran eskegi egingo dugu, eta gainera dokumento bat ere eskegiko dugu, non agertzen diren estruktura kooperatibo batzuk eskegiko dugu eremu itxi batean taldearentzat, eta estruktura kooperatibo horiek erabili egiten ditugu, baina beti jatorria aitortuz. Igual jartzen du Miranda de Ebroko ez dakize andereinoak asmatutakoa. Osea, ikertzaileak danogera. Gelan asmatzen ditugu estruktura kooperatiboak eta konpartitu egiten ditugu. Eta orduan, aplikatu beharreko estruktura kooperatibo horien bidez, zer bermatzen dugu? Hori, ikasle batzuk bakarrik ez parte hartzea, baizik eta denak. Denak parte hartzea, eta gero ikusiko dugu gainera badaudela bi elemento. Parte hartze ekitatiboa eta elkarreragilea. Hori gero esplikatuko dugu. Eta estruktura horien artean, hori ikusten duzue, bat bilau adibidez. Bat bilau estruktura, batzuei ezaguna ingo zaizue, igual ja ezagutu duzue, landu duzue, eta hori izango da, orain bai planteatuko dudana. Estruktura honetan, askotan, oso estruktura egokia da gauza berriak ikasteko. Guk planteatzen dugunean gai berri bat, zer dakiten hortaz ateratzeko oso estruktura interesgarria da. Hor daudelako, talde bakoitza da gelaren mikrokosmos bat, daudelako zailtasun gehiago dutenak, errestasun gehiago dutenak, erdikoak, eta hor ateratzen da oso ondo, baina interakzio asko zurbilagoan. Eta baita, esplikazioak eman eta gero, gauzak praktikatzeko oso interesgarria da estruktura hau, eta sintesiak egiteko oso interesgarria da estruktura hau ere bai, baina ez du esan nahi debekatuta daudela talde homogeneoak ikasketa kooperatiboan. Noizean behin, ez gehienetan besteak, baina noizean behin talde homogeneoak ere erabilitzakegu. Momentu batean pentsa dezakegu nahi dugula talde batzuk sakontze lan bat egitea gai batetaz, eta talde batzuk indartze lan bat egitea beste gai batetaz. Baina hala ere, momentu horretan, batzuk maila aurreratuagoa dutenak gai horretaz elkartu egingo ditut, baina izango da talde ez oinarrizko taldea. Izango da talde bat momentu hortan sortu dudana hortarako. Hori ez da izango ohiko taldea. Hori izango da noizean behin egiten duen gauza desberdin bat. Eta hor ere egongo da haien arteko elkarreragina eta haien parte hartze ekitatiboa, elkarlana egongo da. Baina hortan berriro diot, ez dugu abusatu behar. Beste eskema honek balio dezake askotan zenbait eduki sakontzeko edo gauza batzuk gehiago indartzeko momentu zehatz batzuetan. Eta pixka bat harik eta praktikoa orain bai planteatuko dizuet. Eta hau da, bat bilau estruktura erabiliko dugu. Bat bilau estruktura zer da? Nolabait, hor daukazue eskuartean danok boligrafoa eta papera, hori da behar dugun material bakarra, folio bat hartu eta folioa nolabait, 3 zati berdinetan marra bat egin eta 3 zati berdinetan markatu folioa.
hori, azkenean folioa horrela 3 dobletan jarriko bagenu bezala, 3 zati ditu. Lehenengoa, bigarrena eta bekoa. Folioa 3 eremutan banatuta gelditzen zaigu. Eta orduan, folio horretan, lehenengo esan dut banakako lana dagoela. Eta 1, 2, 4 estrukturak du hasieran banakako lana. Orain, banaka egingo duzue lana. Baina, banakako lan horretan, nik egiten dizuet galdera bat, eta erantzuten duzue folioaren goiko partean. Bale? Pentsatu eta erantzun. Zue dakizuenarekin, esan dudanarekin, bururatzen zaizuenarekin, galdera hau da, zer da zuretzat ikasketa kooperatiboa? Saiatu definizio bat egiten. Eta hori, minutu pare batean egiten dugu. Bigarren pausua izango da, 2 jartzea elkarrekin. Horregatik, hurbil egotea komeni zen. Honetan ez dugu talde heterogeneoak bermatzen. Ez dut saltza handia montatuko, baina hurbil zaudetenak bata bestearekin kontrastatuko duzue, nik esaten dudanean 2 fasea kontrastatuko duzue zuen definizioa. Eta prozesua ez da izango zeinek duen arrazoia, izango da negoziatzea eta iristea bien ideiak hartzen duen definizio bat egitera. 2 minututan. Eta 4 izango da 3. pausua. Hau, bikote hori, batzuk muitu beharko duzue pixka bat atzerago, eta beste bikotearekin elkartu, aldamenean zaudetenak bakarrik buelta eman buruari eta atzekoi begiratu, 4ko taldean, bikote bat jadoa bigarren lerroan, ez dut esan, bigarren lerroan idazten duzue definitu duzuen bikotearen definizioa. 2 idazten duzue definizio bera. Negoziatu duzuena. Eta ja, ikusten duzue, beti dago bakarlana. Talde lana, baina beti dago bakarlana eta bakar produktua. Eta definizio hori, zuetako batek, beste bikoteari esaten dio. Eta beste bikoteak bere definizioa lehenengo bikoteari esaten dio. Eta 4 artean osatzen duzue definizio komun bat 2 bikoteen ideiak barne hartzen dituenak. Eta eztabaidatu daiteke, baina iritsi behar da nolabait definizio konpartitu batetara. Prozesu hau laburra egingo dugu. 2 minutu bakarka, 2 minutu binaka eta 2 minutu launaka. Nik esango dut noiz aldatu. Hasi gaitezen. Lehendabizi gaude bakarkako momentuan. Zer da zuretzat ikasketa kooperatiboa? Bai, hotza duzue? Bai, pues... Bale, ba. Bai, ja termostatuak saltatu du. Behin definizioa osatuta, 2 minutuak gutxi gora bera pasadira, aldamenekoarekin bikote kontrastatu zuen definizioak. Eta saiatu bat adosten. Venga, 2 pausoan sartzen gera. Bikoteak, orain 2 bakarrik, bikoteak.
bat gelditzen bada bakarrik hirukotea osatu. Bestela bikote inpareak direnean hirukotea osatu. Gogoan hartu bikoteak idatzi duela definizio berdina. Orduan ja, iritsi zarete adostasun batetara, biak idazten duzue bigarren tokian definizio komun bat. Eta orain goaz, definizio komun bat idatzita atzeko bikotearekin kontrastatzera. Lau fasera. Orain, binaka zaudete eta ja launaka, bi bikote elkartu. Eta emandako bi erantzunetatik, erantzun komun bat idatzi eta aterako da horriaren beko partean, azkeneko partean. Orduan, laukotearen definizioa osatzera. Orain, venga. Idatztea beharrezkoa da, Eta danak idaztea. Lan individuala beti beharrezkoa da. Igual bakar batzuk egingo ditugu eta pixka bat dikotikakoa. Eske definizioak dira, baina esan du hori zen ariketa nik ez dut aldatuko. Bai, zen beste batzutan erantzuna baldin bada bakarra ez da.
Badugu gaurko egun osoa eta bihar osatzeko definizioa, baina iritsi konklusio batera eta jarri definizio bat laukotearena saiatu ja minutu batean isten definizio bat eta lauak definizio hori idatzita. Venga. Pues igual... Bueno, gutxi gora bera ja taldeak bukatzen ari zarete eta konpartitzeko momentua iritsiko zaigu. Minutu erdia borobiltzeko. Bai, ez da rollo izan. Eskerrik asko, reforzatzen hauzu. Ez dute zer asmatu, hartu dut idatzita dagoen eta dina. Bueno, hasi egingo gera konpartitzen. Maribik dauka mikrofonoa eta eskatu egingo dizuet talde batzuen definizioa konpartitzeko eta ez dugu estruktura kompetitiboa erabiliko, baizik eta kooperatiboa. Orduan, honek esan nahi du talde handian baita hitz egiten dugunean bakoitzak besteengandik ikasteko jarrera izango duela eta ez egon pentsatzen denbora guztian neri tokatzen bazaitzer esango dudan, bale? Hori gertatzen zaigu beti, baina saiatuko gera hori ebitatzen. Ikusi duzuen efekto bat, efekto hau gertatzen da gelan, baina biderkatuta. Ni orain hitz egiten ari naiz, baina taldeetan zaudeten gantzatuta agindutako lanean. Eta alde batetik ona da, motivazioa piztu egin zaizue. Nekatuta egon zintezketen, ja, nik esan nire abotsa entzuten, eta orain askoz ez aktiboago zaudete elkarri entzuten. Baina beste alde batetik gelan sortzen da zarata, eta gelaren kontrola galtzen du irakasleak. Eta horretarako baita teknika batzuk badaude. Hoietako bat izaten da, lehenengo oiuka egitea eta danak kaso egitea irakasleari, baina ez da oso erabilgarria. Beste teknika bat izan daiteke esku altxatzea, eta esku altxatzen duzuenak ja neri begira zaudete. Bukatu eta esku altxatu mesedez, danok gela osoa esku altxatuta ikusten dudanean badakit danak neri kaso egiten ari zaretela. Gehienak zaudete, esku altxatzen dugu, talde gehienak talde gehienak, bai, eta momentu honetan daukazuena gelditu egiten da, eta talde osoak neri begiratzen dit, eta berriro isiltasunari itzultzen gera. Eskerrik asko. Hau eginda, taldean ikasleek hasieran problema bere izaten dute, horregatik B eremuak emango die bat bilau teknika, baina C eremuak emango dizkie beste teknika batzuk taldearen funtzionamentua hobetzeko. Berehala sortzen dira arazo batzuk, zarata, sortzen da kezka bat irakasleen aldetik, denbora gehiago behar dut gauza batzuk egiteko, eta beti pentsatzen dugu guk azaldutakoa ikasi dutela, baina hori ez da egia. Denbora gehiago behar dut nik nahi dudana azaltzeko, baina ez beraiek ikasteko. Hori badakigu ezta. Bueno, eta talde txikietan egin duguna konpartitzeko hasiko gera definizio batzuk altuz esaten, hor atzeko, bueno, Maribi hemendik dago, zibiltzeagatik gehiegi, bai, atzeko ezkerraldeko taldeetatik definizio bat jasoko dugu atzeko izkinatik. Taldeak adostutako definizio bat. Taldeko batek hor sortzen da beste problema bat. Nork hitz egingo du, beti berdinak hitz egingo du taldean, hori ere C eremuan lantzen da. Bota mesedez. Go jarri dugu
era tradizionala baztertuta, aniztasuna, hezkuntza personalizatuan eta kooperazioan oinarrituta, ikasle ezberdinek elkar lagunduta taldean ikasteko eta bestengandik ikasteko bide bat, non ikasle bakoitzak ikasteko prozesuan parte aktiboagoa eta bestengandik ikasteko aukera gehiago izango duen. Jope! Hori definizioa! Ja, horrekin ja bukatu duzu ikastaroa, ikusten da, saiatu zaretela talde osoaren ekarpenak batzen, emandako ideia asko bildu dituzuela, eta ateratzen da aniztasuna, pertsonalizazioa, kooperazioa, taldean ikasteko, besteengandik ikasteko, azkenean egin duzue horrelako bilketa bat ateratako ideia guztiena. Pixka bat nire eskuinean, zuen ezkerrean, hor erdialdean ateratako beste talde baten definizioarekin osatuko dugu. Eskerrik asko. Gure laburragoa da, elkarrekin lan egitea eta elkarrekintzan ikastea. Sintetikoa, elkarrekin lana eta elkarrekintzan ikasi. Pixka bat, aurreko partean, hemen laukote batek egindakoa, edo erdi partean, bale, erdi partean, Maribi hortxe dago, venga. Animatzen zarete, hor zegoen talde bat bukatu ezinik, segurazki oso elaboratua izango da. A ber, entzuten da, bai. Ikasle eta irakasleen arteko ikaskuntza bermatzea, elkarren arteko lan eginez, desberdintasuna eta errespetua kontuan izan da, bakoitzak aportatzen duenarekin ikasketa osatzea. Ikasle, irakasle, elkarrekin, elkarren arteko, errespetua, aportazioak, baita, osatzen dute, eta gutxi gora berak, badago baten bat, talde bat, alde honetatik, ideia desberdinak atera dituena? Bueno, desberdinak ez badira ere, alde honetako talde baten ideiak jasoko ditu. A ber, taldekide guztien parte hartzeaz, hau da, errespetua, elkartasuna, autonomia eta barra dieraziz, ikasgai bat menperatzeko behar diren ekintzak bideratzea, ikasketa prozesu interrelazionala osatuz, ikaskideekin eta ikasleengandik ikasita. Badituzue gauza berriak, esan duzue ezetz, baina badituzue gauza berriak. Alde batetik, esan duzue guztien parte hartzea, besteek elkarrekin, elkarrengandik atera da asko, baina guztien parte hartzea azpimarratu duzue, aipatu duzue ikasgaiekin ikasi beharreko gauzak ikastea, zeren eta, klaro, eskolara ikasleak datoz ikastera, eta matematika, edo gizarte, edo hizkuntza ikastera datoz. Eta guk erabiliko ditugu struktura kooperatiboak, egitura kooperatiboak, baina ikasi behar dute. Osake, ideia interesgarriak osatzen dute aurretik esandakoa. Esaten dizuet, denbora joango litzai guketan entzuten eta gauza interesgarri asko aterako lirateke. Baina nik aurrera jarraitzeko bakarrik esaten dizuet, bakoitzak begiratu zuen horrian, lehenengo zutabean jarri duzuena, bigarren partean jarritakoa bikotearena, eta hirugarren partean jarritakoa laukotearena. Benetan, egon baldin bada, nolabait, elkar eragina eta guztien parte hartzea, segurazki bigarrena lehenengoa baino osatuagoa da, eta hirugarrena bigarrena baino osatuagoa. Horrek demostratzen du, inork ez dakiela danak baino gehiago, eta beti elkarrengandik ikasi egiten dugula eta elkarrekin gehiago ikasten dugula. Orduan, pixka bat struktura honekin ikus dezakezue adibide txiki bat egin daitekeena gauza askotan. Aurrera jarraituko dut eta gero beste ekintza kooperatibo bat egingo dugu, baina segurazki hirugarren bat denbora ematen badigu bestela igual ez, baina nik jarraituko dut esan beharreko zenbait gauza, zenbait ideia esaten. Bat, gogoratzen dut, jarduera individualistaren egiturataz hitz egin dut, jarduera lehiakorra eta jarduera kooperatiboa, ezta? Eta konturatzen bagera,
zer desberdintasunak dauden oso nabarmenak dira. Jarduera individualistean, bakoitzak bakarrik lan egingo du. Hasieran, zuek bakoitzak egin duzue zuen definizioa bakarrik. Besteek egiten dutenari erreparatu gabe. Hau da, aldamenekoaren definizioa neri ez zait eta jola, neria jola zait nerea bakarrik. Eta ni ateratzen naiz nere buruarekin aurrera. Bestean, lehiakorrean, bakoitzak bere definizioa egiten du, baina gainera onenak izango du matrikula debalde. Eta orduan onena izateko besteari ez dio txibatu behar. Eta orduan lehiakorrean sartzen naiz. Eta orduan kooperazioak ez du zentzurik, saritua izango naizelako. Ikasle bakoitzak bakarrik lan egiten du, eta gainera lehian sartzen da besteekin. Eta bestean, lantalde txikiak osatu egiten ditugu, elkar laguntzeko eta animatzeko ere bai, ikasteko orduan. Elkarri animatzea ere konponente garrantzitsu bat da. Ez da bakarrik elkar laguntzea. Gero hitz egingo dugu kooperar eta kolaborar. Kooperatu eta kolaboratu, ez da gauza bera. Gero esplikatuko dut. Hor, individualistan zer espero dugu? Nik individualistan esplikatu dudana, danak alik eta hoberen ikastea. Zer espero dugu lehiakorrean? Batzuk besteek baino lehen ikastea, motivazio horrekin danak ikastea, baina badakigu emaitza izango dela batzuk besteek baino lehen, besteek baino gehiago, batzuk asko motivatuko dira. Baina beste batzuk geldituko zaizkigu bidean eta gainera oztopatuko digute klasea. Eta kooperatiboan zer gertatzen zaigu? Berez, bakoitzaren gandik espero dugu, eta espero dugu bakoitzaren gandik berak ikasiko duela, eta berak baita besteei lagunduko diela. Batzuetan pentsatuko duzue, hori ikasle batzuekin bai, baina beste batzuekin honek zertan lagundu dezake. Eta hori pentsatzen dugunean, segurazki rebobinatzen badugu, eta gelan tokatu baldin bazaigu ikasle bat premia bereziekin ikusten dugu zertan lagundu digun guztioi. Balore pilo bat lantzen, eta askotan premia bereziak ez zituzten batzuei, baina laguntza handiaren beharra zuten batzuei, horrekin egiten genituen esfortzuak beste entzatzen mesedegarriak ziren. Orduan, hor talde txikian beste maila batean hori sebera. Espero dugu elkarrengandik ikastea eta laguntzea elkarri ere bai, eta animatzea. Eta hor lehenengoan lortzeko, individualistan lortzeko helburua ez dut inor behar, ni nere buruarekin. Ez daukat menpekotasunik besteekiko, ez dago interdependentziarik. Bestean, bai dago interdependentzia, baina negatiboa. Besteak lortzen badu, nik ez dut lortzen. Zeren lehiakorra da. Orduan, besteak irabazten badu, nik galtzen dut. Irabazleak bakarrik izango dira lehenengoak edo onenak. Interdependentzia negatiboa. Eta honetan, kooperatiboan dago interdependentzia positiboa. Hain zuzen, nik bakarrik lortuko ditut nere helburuak, baldin eta besteek ere nerekin batera lortzen badituzte. Bakoitzak gure mailan, bakoitzak gure garapenaren arabera, baina nik bakarrik ez. Nik nere helburuak eta gainera nere taldearen helburuak. Eta nere taldearen helburuak lortzeko besteekin batera. Bestei lagundu behar diet eta bestei lagundu behar didate. Interdependentzia positiboa, hori izango litzateke. Orduan, hor nolabait ikusten duzue badagoela desberdintasun nabarmen bat. Individualistan eta lehiakorrean irakasle eta ikasleen arteko elkarrekintza dago eta bakarkako lana. Baina bestean egitura aldatu dugu. Lehen esaten genuena, eskailerak jarri ditugu leku gehiagotan, ascensoreak jarri ditugu, eta edifizioaren estruktura egitura aldatu egin dugu. Zeren eta irakasle eta ikasle protagonista izateaz gain, irakaslea protagonista, ikaslea askotan bigarren mailako, ikasleen arteko elkarreragina eta elkarrekintza protagonismoa hartzen du. Hor, elkarren arteko elkarrekintza gorriz eta taldeko lana gorriz, hoiek dira nobedadeak. Estruktura aldatu egin da. Egituraren
funtsezko ezaugarri berri batzuk sortu ditugu. Eta hori da ekarpena. Orduan, horrelako egoera batean, zer gertatzen da ikasteko arazoak dituzten ikaslekin? Bueno, hor daukazue, jarduera individualistan, zailtasunak dituen ikasleak, askotan joko du irakaslearen gana. Edo agian ikasle baten laguntza eskatuko du, edo guk batzuetan jarriko ditugu. Gainera ez izateko beti berdina jarriko dugu aste honetan honekin, hurrengo astean beste batekin, igual binaka ditugunean mailan elkarri laguntzeko. Baina gehienak izango dira irakaslaren laguntzaren menpe. Jarduera lehiakorrean ez dago ez da laguntzarako aukerarik. Bakoitzak egingo du alduena eta irakaslaren laguntza jasoko du, baina kontuz, laguntza gehiago ez eman horri bestela horregatik irabazten du, eta nik ez dio lagunduko noski. Eta bestean, kooperatiboan, arazoak dituztenak, gainera ikaskideekin laguntza dute. Orduan, klaro, ikaskideen laguntza pentsatu, gelan baldin baditut 24, eta talde bakoitzean 4 baldin badaude, 4 horiek batak beste 3 laguntza jaso dezake. Eta gainera, klasea ez da bihurtzen frontoia zeren eta ni naiz pareta, eta dana nire kontra dator pilota guztiak eta nire pilotak bueltatzen dira. Ez, haien artean ari dira jolasten, eta ni naiz haien taldeetatik pasatzen dena dinamizatzeko, laguntzeko momentu batzuetan, baina haien interakzioak aportatzen du askoz gehiago. Horrek ez du kentzen, gero ikusiko dugun bezala, momentu batzuetan gelaren egituraketa izan behar duela struktura individualista batekin. Horrek ez du kentzen, baina momentu hauek ez badaude, hau galtzen dute. Eta momentu hauek ez dira izan behar, noizean behin zertxo baizik eta maiz. Orduan, jarduera kooperatiboa ikusten badugu interesgarria dela, nola jakingo dugu ondo ala gaizki egiten ari garen jarduera kooperatibo hori? Bueno, hor nik esango nuke, ja esan ditudala 2 elemento importante. Parte hartze ekitatiboa beharrezkoa da. Parte hartze ekitatiboa neurtu daiteke zenbat denbora parte hartzen duen bakoitzak taldean. Eta hori ikusten da. Batek hitz egiten badu beti, eta beste batek inoiz ez, hor ez dago parte hartze ekitatiboa. Orduan, parte hartze ekitatiboa izango da, danak izatea bere denbora hitz egiteko. Danen aportazioa kontutan hartuak izatea. Eta hori izango da baldintza bat, baina ez da nahikoa, ez da hori bakarra. Danok izan berute aukera eta bete beharra, parte hartzeko. Bueno, zeren eta parte hartze ekitatiboa egiten dute askotan, talde lan bat ematen badiegu, esaten dute, zuk egingo duzu zati hau, nik beste hau, eta honek bestea. Eta zuk dana garbira pasako duzu, hori izango da zailtasun gehien duena. Eta orduan ja parte hartze ekitatiboa egon da, gainera haien artean neurtzen dute oso ondo. Honek egiten du gutxiago, honi emango diogu lan gehiago. Baina hori ez da nahikoa, beste gauza bat dago, aldi bereko elkarrekintza. Aldi bereko elkarrekintzak zer esan nahi du? Zuk egiten duzun parte hori, zatitu dugu lana, eta zuk egiten duzun parte hori, egiten baduzuzuk, azkenean horrez dago talde lan bat dago, 3 lan edo 4 lan individualen batuketa bat. Eta talde lana askoz ez gehiago da. Zuek definizioa bakarka pentsatu duzue, baina adostasuna bilatu duzue bikotearekin. Eta gero adostasuna bilatu duzue laukotearekin. Eta ez zarete gelditu bakoitza zuen definizioarekin. Eramaten duzue zuen paperean bikotearen definizioa eta laukotearen definizioa. Eta hor dago elkarrekintza, aldi bereko elkarrekintza. Horretarako estrukturak behar dira. Oso zaila da hori espontaneoki lortzea. Eta estruktura batzuk erreztu egiten dute hori. Hori esplikatuko digute A eremuarekin zertxoi, baina batez ere B eremuarekin arratsaldean. Eta oso gauza praktikoak eta interesgarriak. Beraz, naiz eta arratsaldean izan, B eremua oso garrantzitsua. Eta orain
Guazen ikustera, zuen definizioarekin, ikusiko duzu gauza gehienak jarri dituzuela hor. Begira, aditu talde batek esandakoa eta zuek esandakoa, konparatu eta ikusten duzue. Zeri deitzen diogu ikasketa kooperatiboa? Helburua izango da ikasle guztiekin osaturiko taldeak, ikasle guztiak barruan, atera da ideia. Helburu didaktikoekin baliatzea, atera da ideia. Helburu didaktikoak landuko ditugu. Jardueraren egitura bitartez, egiturak erabili behar dira erresteko lana. Parte hartze ekitatiboa, atera da, guztiek parte hartzea, alik eta gehien bermatzea, ez? Aldi bereko elkarrekintzari, alik eta etekin handien ateratzea. Aldi bereko elkarrekintza, zertxo baita atera da, baina igual, denbora gehiago pasata aterako litzateke errezago. Hain zuzen, esan duguna, haien artean elkarrekintza, eta ez sekuentziazio bat, batek zati bat, besteak beste bat. Eta kide guztiek eskolako edukiak ikas ditzaten, bakoitzak ahal duen neurrian, eta gainera taldean lan egiten ikas dezaten. Bakoitzak ahal duen neurrian, ez du esan nahi danak berdin ikasi behar dutela, ez gera hain optimista. Badakigu ezinezkoa dela, desberdintasunak hortarako daude, edo horregatik daude, gaitasunak desberdinak dira. Eta bakoitzaren historia eta motivazioa desberdina da. Baina bakoitzak ahal duen neurrian, eta klabea izango da, bakarka ikasiko luketena baino gehiago ikastea. Hori da klabea. Eta ikastea gainera taldean lana egiten. Zeren eta taldean lana egiten ikasi behar da. Badakigu gero beharko dutela. Gu eskoletan irakasle taldea gera. Eta geroz eta gehiago ikastetxeko kurrikulum proiektuak eta hezkuntza proiektuak izan behar dute taldearenak, eta ez daude frankotiradoreak, ez lirateke egon beharko, ez da? Ikasleak berdin, hori taldean ikasten da, eta edozein lanetan, gero ez da gehiago interdependentzia handia dago, orduan hori ikasi behar. Eta nolabait argi gelditu behar da, talde bateko partaideek badutela bi erantzunkizun, bat, ikastea irakasleak irakasten diena, eta beste bat laguntzea bestei ikasten. Bigarren hau da berria. Bigarren hau, estruktura individualistan ikasle batzuei ematen diegu, baina bakarrik batzuei, gaitasun handiagoa dutenei laguntzeko, ez ikasteko, batzuk dira oso gai ikasteko, baina ez laguntzeko, baina guk berela detektatzen ditugu zeintzu diren gaitasun handiagoa dutenak laguntzeko, eta hoiei askotan paper hori ere ematen diegu. Hemen guztiei ematen zaie paper hori. Eta taldeek helburu bikoitza dute. Alde batetik, eskolako edukiak ikastea, talde honetan atera den puntu nobedosoa, eta talde guztietan atera dena, taldean lana egiten ikastea. Zeren eta biak beharrezkoak dira. Eta hau da ikasteko kooperatu, hitz jokua hor dago, ikasteko kooperatzen dugu. Bakoitzak ikasteko. Eta gainera, kooperatzen ikasten dugu, talde lanean ikasten dugu. Hor dago hitzen jokoa, hortik dator programaren izena. Ez da gauza noizean behin egitea, gainera, gauza da egitea maiz. Hau ez da ikasten egiten baduzu trimestrean behin. Hau ez da ikasten egiten baduzu hilean behin. Hau ikasten da, edozein gauza bezala egiten baduzu maiz. Eta ez bakarrik kurtso batean, egiten bada urte batean, bestean eta bestean. Eta nolabait talde iraunkorrekin ikasten da. Zergatik, taldeak maiz aldatzen baldin badira, hor sortzen dira kohesioaren arazoak, eta taldeak kohesionatzeko denbora berriro behar dugu. Eta taldeak hasiera batean igual provisionalak egingo ditugu, baina denbora batekin estableak izaten ditugu. Hor sortzen da, gero denborarekin C eremuan landuko du hori Maribik, eta B eremuan ere zertxo bai landuko dute, Jesus Marik eta Jose Luisek, hor taldeetan egin behar dena da iraunkortasun bat eman taldeari. Asko egiten badugu izango dira trimestralak. Edo askoz gehiago egiten badugu, izango dira unitate didaktiko osokoak, baina trimestralak gehienetan behar dira. Eta batzuetan kurtso osoa, baina igual hori gehiegi da, batzuetan ere
talde batzuetan paperak kankilosatu egiten direlako. Horretaz hitz egingo dute. Eta nola lortu ikaslek elkarri laguntzea eta kooperatzea? Bueno, hor problema badago, klaro. Hasten bagera motibatzen estimulo positiboekin, notekin, hasten da problema bat ere bai. Notekin, edo kalifikazioekin, edo nolabait, ezta? Azkenean, sortu daiteke baita talde txarra tokatu zait, eta nik nire taldearen menpe, nire aurrerapenak okerragoak ditut, edo orduan hori ez dirudi, bakoitzaren kalifikazioa onerako eta txarrerako, gainerako kide jasotako kalifikazioarek mende egotea ez dirudi. Beste alde batetik, egia da gaitasun bat dela, kooperatzea. Orduan hori ere baloratu beharko dugu. Bestela, ikasleak oso azkarrak dira. Guk esan dezakegu oso importantea dela. Baina batzuk esango dute, baina gero, nik nire kabuz balio didana da azkenean kontrolan egiten dudana. Honek ez du ezertako balio. Orduan, honek ere pisu bat izan beharko du. Orduan hor, taldearen kuadernoa eta taldearen plana eta ekipoaren plana, norbanakoaren kuadernoa eta taldearen plana, hori eremuan Maribik landuko du eta horretan erantzun batzuk emango ditugu. Eta nolabait gauza bat bai guk sinisten badugu ikasi behar dutela eta hori kutsatu egiten da, haiek ere deskubrituko dute eta gozatuko dute elkarrekin ikasten. Alde batetik, izango dituztelako plan batzuk eta plan horien kontua eman beharra, baina ez, azkenean bakoitzaren balorazioa individual izango da, eta balorazioa taldekoa ere egongo da. Horretaz Maribik hitz egingo du bihar. Baina hala ere, gozamena ere egongo da, eta guk taldean lortzen baldin badugu giroa, gozamen hori egongo da. Eta gainera, gozamen hori eta lortzen duzun balorazio hori izango da zuretzat, ez zera egongo taldearen menpe. Nolabait guk argi bereizten dugu azkenean gero bakoitzarena dela bere ebaluazioa. Taldeak ere egingo du taldeko ebaluazio bat. Egon daiteke ebaluazio individuala, egon daiteke ebaluazioa taldekoa, baina bereiztuko dugu zer ebaluatzen ari garen. Eta ikasleak ere bereiztuko dute. Orduan, eta gerta daiteke batean, talde batean, batek oso ondo kolaboratzea eta taldearen kolaborazioaren maila txikia izatea. Osea, bat izan daiteke oso kooperatiboa eta kolaboratzailea, baina ez lortzea taldearen dinamikan hori kutsatzea. Osea, gauza horiek bereiztu egiten ditugu. Eta hemen lehen esan dudana, kolaboratzea eta kooperatzea pixka bat bereizteko. Nik esango nuke hitz joku bat iruditu dakigukela, baina ez da bakarrik hitz joku bat. Berez, kooperazioa, ikasketa kooperatiboa, igual nik momentu batean ere kolaboratzea hitza erabili dut nahastuta, baina kolaborazioa baino haratago doa. Zergatik? Bueno, nolabait esango genuke kolaboratzea ez dela kooperatzea. Kolaboratzea da elkarrekin lana egitea. Eta elkarrekin lana egiteko nola jarriko ditut oso maila desberdina dutenak lan berdina egiten? Batek egin behar baditu ekuazioak eta besteak justu baldin badakizki lau eragiketak, nola kolaboratu dezakete? Zer aportatu dezaioke gutxi dakienak besteari lan zehatz horretan ekuazioetan, baldin badira ekuazioak lana? Orduan horretan bakarrik aportatu dezaioke bere galderak, baina zaila izango da. Eta orduan kooperatzeko hor egon gaitezke nahiko maila hurbila dugunak. Kolaboratzeko, Kolaboratzeko egon gaitezke nahiko maila hurbila dugunak, kolaboratzeko. Baina maila oso desberdina dugunak ez dugu kolaboratuko. Bai, kooperatu dezakegu. Azken finean, hitzaren etimologiari begiratuta, hau Pujolasek egiten duen gauza bat da, eta latinetik abiatzen da, kolaborare, laborare latinetik lana egitea da, baina lana esfortzuarekin lotuta. Nolabait, elkarrekin lan bat egiten dugu, esfortzua konpartitzen dugu, baina operare
dator opere eta lana da ere bai, baina interesa, laguntza, babesa, konnotazioak ditu. Hor, azkenean, kolaboratzeko ez dugu lagunak izan behar, ez dugu zertan lagunak izan, ez dugu zertan ondo konpondu. Kooperatzeko behar dugu harreman on bat izan. Eta ez du jola maila berdina. Etxean, kooperatzen dugu, baldin badago giro on bat, adin desberdinak eta maila desberdinak familian. Baina zenbait lanetan, kooperatu, kolaboratu ez. Eta lan konkreto batean, baldin badaude ikertzaile talde batean, igual elkar ezagutu gabe ere kolaboratzen ari dira. Baina kolaboratu, nolabait hurbileko mailan daudelako. Orduan, guk zer bilatzen dugu? Kooperatzea. Kooperatzea. Zeren eta bilatzen dugu elkarri lanean laguntzea, baina lan desberdinak egiten egon daitezke. Taldean momentu batean, baldin baditugu oso maila desberdinak, zeren esan dugu taldean danak edukiko ditugula, eta hori nola lortzen dugu oso maila desberdinak baldin badituzte. Bueno, kooperazioaren bidez. Kolaborazioa ezinezkoa izango litzateke, kooperazioa bai. Eta nolabait hori da ideia hemen azpimarratu nahi nuena. Kolaboratzeko antzeko gaitasun maila, kooperatzeko gaitasun mailak ez dio axola. Baina oso garrantzitsua da lagunak izatea. Kooperatzeko lortu behar dugu lagunak. Hortarako orduan A eremua dago. Atseden aldiaren ondoren Xabierrek esplikatuko duena. Nola lortzen dugu lagunak izatea, nola lortzen dugu giro ona izatea. Hortarako baditugu teknikak. Eta segurazki joku kooperatiboak ezagutzen dituzue, eta igual erabiltzen dituzue gelan, tutoretza saioak ditugu, gauza asko egingo dugu, hori guztiak baliagarriak dira. Eta guk gainera horretarako erabiliko dugu zenbait teknika hemen aipatuko ditugunak. Eta onera gatoz gauza kurioso batetaz pentsatzera. Klasean saio bat nola egituratzen dugu. Klaseak konturatu gabe edo konturatuta estruktura hori izaten dute gehienetan. Badago segmento bat, eman dezagun ordubeteko klasea, irakasle-ikasle segmentoa. Gaur landuko dugu erdi aroa gizarteko klasean, eta erdi aroa lantzeko irakaslea. Irakaslea da protagonista, ikasleak entzun egiten du eta konektatu egiten du, gehiago edo gutxiago irakaslearekin. Estruktura hori izaten da klase guztietan, eta beharrezkoa da. Nola sortu, bestela, nola kontestualizatu. Baina gero dago ikasle segmentua. Eta hau ez dago beti berdin estruktura guztietan. Estruktura individualean dago ikasle bakarra, ez ikasle. Ikasle bakarra segmentua. Zer egiten du ikasleak? Nik esplikatu dudana, irakurri azpimarratu, ariketak egin, praktikatu, eta hor dago lan individuala, eta beharrezkoa da klase guztietan. Baina egingo du estruktura individual batean. Eta egitura kooperatiboan segmento gorri hori estruktura kooperatiboen bidez egingo du. Hor dago aldaketa. Lehenengoan urdinean ez dago aldaketarik. Egongo dira denbora hilak edo denbora hutsak, beti, eta talde batzuetan denbora hutsak asko dira lortzeko gelako arreta eta horrela. Jarri dut hor erdian, baina jarri ditzakegu nahi dugun lekuan, eta alik eta gutxien izan, baina beti egongo dira. Oso kolaboratzaileak baldin badira, zuek bezala, eta eskerrik asko, hala ere, momentu batean taldeak berriro montatzeko eta taldeak desmontatzeko denbora horiek dira, denbora hutsak. Gero, beste momentu batean, irakaslea pasatzen egonda, edo egon direnak bakarka, edo egon direnak taldeka lanean, ikusi dituen gauzak komentatzen, esplikatzen, berrartzen, berrelaboratzen, hor egongo da berriro irakasle-ikasle segmentua. Eta hori, ikasketa kooperatiboan eta ikasketa tradizionalean beti egongo da ere bai, edo egon beharko litzateke. Eta gero, egongo da beste segmento bat, non sintesietara iristeko, edo ondoriotara, eta ikasleak egingo du lana. Eta ikasleak egiten duen bakarkako lan horretan, berriro egongo da desberdintasuna. Estruktura tradizionalean ikasleak bakarrik egingo du, edo, batzuetan esango dut, talde lanean jarri, baina ez dut bermatuko parte hartze ekitatiboa eta elkarrera gina. Eta estruktura kooperatiboan egingo du taldean, eta bermatu beharko dut parte hartze ekitatiboa eta elkarrera gina iristeko praktikatzera, sintesietara, eta,
Hori da, nolabait, klase saio baten egitura. Orduan, ikusten duzue, ikasle segmentua, ikasleen jarduera individualistan, bakarka egiten dutela lana. Eta lehian sartu gabe, bakarka. Lehiakorrean, segmentu horretan, bakarka, baina gainera, besteak baino lehenago bukatzeko zen. Lehenago bukatzen duenak izango du denbora irakurtzeko nahi duena. Eta orduan besteak baino lehenago bukatu behar du. Edo lehenago bukatzen duenak izango du, ez dakize, lehiakorrean. Eta kooperatiboan izango da elkarren arteko laguntza eta kooperazioa. Eta hori izango da ardatza segmento horretan. Beste gauza bat, pixka bat, klasearen segmentuak osatzeko, esan dut kooperazioaren maila kontutan izan behar dugula nolainokoa den, eta ideia esan dizuet lehen, kuantitatiboa erreza da begiratzea, kooperazioaren maila kuantitatiboa. Nik denborarekin ahal dut taldeak iraunkorrak baldin badira, saio batean talde pare bat, beste batean beste pare bat, banoa ikusten taldeetan ea parte hartze, kantitate berdina duten, ea txandak errespetatzen dituzten, ea danei ematen dieten aukera, ea danek apuntatzen duten bere kuadernoan, ea danek egiten duten, hori izango litzateke kuantitatiboa. Eta kualitatiboa izango litzateke beste baldintza bat, eta hau ja zailagoa da batzuetan, baina hau izango litzateke oso importantea ere bai. Elkarrekintzan oraino, elkar eragileak ote diren taldeak edo ez. Nolabait, hor kantitatea ez da nahikoa. Kooperatiboak izan dira, benetan elkarren artean, zeren eta esaten genuena, batek egin du zati bat, besteak beste bat, besteak beste bat, eta ez da diskusiorik egon. Bat bilau honetan, batek egin badu definizio bat, besteak beste bat, eta jarri baldin baditugu nire definizioa bestearen azpian. Eta bestearena, gero beste bikotearena, gure bikotearenaren azpian. Horrez da interakziorik egon, ez bada negoziatu, ez bada adostu, ez bada eztabaidatu. Orduan, hori izango da kualitatiboa. Eta kualitatibo horretan, baita, ikasketa kooperatiboan begiratu behar dugu, eta aztertu behar dugu. Eta orain dator onera beste momentu bat, pixka bat, momentu honetaraino iritsita proposatzen dizuet. Azaldu dudanarekin, 3 minutuko geldialdia. 3 minutuko geldialdia da beste struktura kooperatibo bat. Normalean, nik esaten badut, galderak dituzue, zuetako batek altxatuko du eskua, hasieran inorkez, gero igual denbora pixka batekin animatuko da beste bat, eta batzuk inoiz ez dute galderarik. Baina, 3 minutuko geldialdiarekin da, danak, aurreko folioa beste aldetik bueltatu, eta folioa orain nahikoa da bitan izatea, eta batek pentsatzen du orain, esandakoari buruz, edo galdera, edo zalantza, edo sortu dion kezka pentsatu, bat, bi, asko jota 3. Momentu batean, bakarka egin, eta gero beste momentu batean, egingo dugu, ja, zuzenean, aldamenekoarekin kontrastatu, laukotea baldin bazadute gertu, pues laukotearekin kontrastatu, eta urruti baldin bazadute, pues, bikotearekin. Baina, 3 minutuko geldialdia beti, bakar lana, eta gero, talde lana. Bakarretik pasa laukotera, edo laukotea oso urruti baldin badago, bikotearekin gelditu. Eta, kontrastatu zuen artean galderak, bale? Denbora bat galderak, zalantzak pentsatzeko. Ja.
bat egiten baduzue gutxienez nahikoa da ere, bai, gero taldean 3 edo 4 elkartuko dira. Eta ez badago zalantzarik, hausnarketa txiki bat ere izan daiteke, baina txikia, esaldi batean. Pasako gera 2 edo 4 kotearekin konpartitzera eta ikustera zer jarri dugun. Gero eskatuko dut zenbait galdera botatzeko, orduan zuen artean konpartitu galderak, baina gero adostu bat zein izango den. Bale? Pasa 2 kotera edo 4 kotereia zuzenean. Bai, gelditzen zait taldearen osaketa. Baina hori esango dut kita batean, eta kompetentziena geldituko da denborari gabe. Taldearen osaketa gero beremu, Beremukoa egingo dute. Azkenik kontrastatu duzaila. Zuk esplikatu duzula bereik esplikatu behar ditu. Bai, ez esan. Bai, hori, zaten duzien. Nik hori izan behar genuen? Nik hori izan behar genuen? Pentsatu bozeramaile bat talde bakoitzean, eta pentsatu galdera bat talde bakoitzean, aukeratu galdera bat. Bueno, begiratuko dugu danok aurrera, eta konpartituko ditugu galderak edo zalantzak. Berriro aurrera begiratu, bai? Eta Maribik dauka mikrofonoa, eskuaren altxaketa egingo dugu, danok ja konektatuta zaudetela, bai? Oso ondo, eskerrik asko. Bale, Maribik dauka mikrofonoa eta orain hemen ezkerraldean aurreko partean ateratako zalantza edo galderaren bat zuen taldetxoan, Maribi, zure ezkerraldean zuen taldetxoan, konpartituko duzue? Galderatxo bat bai, zelan izan kontuan erritmo ezberdinak? Ikasleen erritmo ezberdinak... Ikasleen arteko erritmo desberdinak. Bale. Galdera bat baino gehiago bilduko ditugu eta gero saiatuko era pixka bat galdera gehiagori ikasleen erritmoak. Bale.
Beste galdera bat, pixka bat hor erdiko partean, Maribiren ezkerrean. Bai, baina Maribiren ezkerrean, seguro, talde horretan, galderaren bat, bai. Nik ikusten duten arazo bat da, nik adibidez oso baikorki ikusten dut planteatu duzuna, baina adibidez etortzen dienen ikaslek zailtasun batzukin, batez ere jarrera disruptiboekin, eta batzutan ezintasun hori oso barneratu eduelako ere. Orduan, klaro, hau planteatu, baina nola lagundu saltori ematen, ez? Askotan ikasle hauek ere kidek izugarri kargatzen ditue. Binakanik ikusten dut, askotan kidea erotu iten dola, orduan 3 hilabete edo trimestre bat, edo behar den denbora talde hori sortzeko eta giro goxo hori nola bideratu, heldu denen atzetik karga potentekin ume bat. Oso galdera pertinentea da, eta bestea ere bai, ikasleen erritmo desberdinak, jarrera arazoak, alde honetatik, erdiko partean, talde horretatik zerbait atera ez den zerbait? Bueno, ez dakit nirea, gurea izan da burtsu bat hori hausnarketa eta galdera bat, ez da, ikasketa kooperatiboan lan egiteak, ez, eskola ikastetxearen egitura aldatzea erabat suposatzen dauela, ez, eta baita ere norberaren lana eta planteamentua, ez, klasetan, orduan, galdera da nola jarri martxan hori, ez da, ikusten dugu baita ere, hori, ez, denbora adibidez, eski izan da, hola, bai, denbora nahikoa izaten bada, horrelako jarrera edo ritmo desberdinak edo martxan ipintzeko, baita ere nola ebaluatu ikasten dena edo aurrera ikusi zelan zer aportazio desberdinak edo nola ikasketa prozesu horretan, eta gero ikaslegoaren erantzuna nolako izaten da. Hau da, gizartea oso individuala da eta oso lehiakorra. Eta nola lortzen dugu gero hor gelan kanpoko eragin horiezek amatatzea edo bestea eta martxan jartzea beste estilo hori, gauzak apurtxo eta aldatzeko. Eskerrik asko, oso galdera konplejoak eta bata bestearen atzetik. Gelditzeko puntu batean, anatzean bat gehituko dugu eta badaukagu beste saio bat, arratsaldekoa, eta gero biharko 2 saioak gauza gehiago erantzuteko, baina nik hauei erantzun puntual batzuk emango dizkiet. Gogoekin gelditzen baldin badira hor atzean talde bat edo beste, animatzen zarete zerbait gehiago esateko? Bai, eskerrik asko, hor, atzeko taldea. Hasieran behintzat sortzen diren zaratak, beste zailtasun horien ikusten dugu estrategiak, ikasleekin egiteko gauza batzu, gauza horiek kuderatzeko, beste modu berriera kudeatzeko adazteko. Eskerrik asko, Pello. Hor, egin dituzuen galdera guztiak joaten dira puntu filipinoetara. Oso ondo pentsatuta daude eta segurazki egongo dira gehiago. Nik minutu gutxi batzuetan guztiei erantzuna ematea ezinezkoa izango litzateke, baina baieztatzen dizuet aterako direla erantzunak saioetan, baina ez dut horrekin utziko galderak erantzun gabe. Ez dut gehiegi aurreratuko, baina gauzatxo batzuk bai esango dizuet. Adibidez, ikasleen erritmo desberdinak, kasu honetan esan dugu, alde batetik, ikasle bakoitzak izango du bere, CRMua lantzen dutenean, bere plan individuala, bere
ikasketa kooperatiboaren plan individuala eta taldeak izango du plana. Orduan, bakoitzaren helburuak izan daitezke desberdinak. Egongo dira helburu komun batzuk eta egongo dira batzuk desberdinak. Eman dezagun, hori lotu egiten dut jarrera arazoekin. Haien artean, badaude batzuk, ez dira problematikoenak gelan gertatzen zaigu, ez dira problematikoenak gehiago kostatzen zaienak, baizik eta nahi ez dutenak. Eta horiek ematen digute arazo gehiago, eta nahi ez dutenak eta gainera boikoteatu egiten dutenak. Eta orduan, horiekin nola egin, Orduan, hor, taldean, talde planean eta plan individualean, bakoitzak bere helburuetan izango du. Baten helburua izango da nik gehiago entzutea besteei. Bat oso parte hartzailea izango da. Ez da beste bat izango da bere buruari kontrola jartzeko zerbait. Ez hitz egin tokatzen ez zaidanean. Edo ez hitz egin gaitik kanpoko gauzetaz. Edo hori denborarekin regulatzen joango da. Hau prozeso bat da. Eta prozeso horretan gainera badaude, esplikatuko duten bezala, badaude CRM-uan gainera ebaluatzeko tresna batzuk, eta ebaluatzeko tresna horiek lagundu egiten dute. Ikasleak autoebaluatu, irakasleak ebaluatu, ikasleen artean koebaluatu, prozeso luze bat da. Klaro, hau ez da ikasten egun batetik bestera, hau prozeso luze bat da. Eta hori lotuta dago, esandako beste gauza batekin, hain zuzen, irakaslearen rola aldatzeko, eta nolabait, nola kudeatu gelan sortzen diren disrupzioak, eta sortzen diren denboraren kudeak eta arazoak, eta bar. Orduan, hau ere prozeso bat denez, gauza on bat du ikasketa kooperatiboak. Pere Pujolas etorri zen orain dela 10 urte, gutxi gora bera Zarautzera, eta han Juan Magure lankide batek ekarrita, eta han egin zuen horrelako hitzaldi bat, nerea baina mila aldiz hobe, Perek daukan dinamismoarekin, eta jendea motibatu zuen, baina angelitu zen, etzen aldatu irakasleen praktika. Denborarekin ikasi egin dute eta ikasi egin dugu gauza bat. Behar ditugu gauza konkretoak gelara eramateko eta behaketak egiteko eta konpartitu behar dugu praktikatzen duguna. Orduan, ikasketa kooperatiboaren programak, gero azalduko duten bezala, bai A eremuan, bai B eremuan, bai C eremuan, badauka beti zenbait momentutan egiteko gauza bat. Eta da, hau aplikatu, hausnartu, konpartitu. Eta hausnartu eta konpartitze hortan hor batez ere ikasten da. Eta hori da guk egiten dugun dinamika ikastetxeekin. Hori lotzen dut ikastetxearen aldaketa arazoarekin. Ikastetxeen egitura aldatzea eskatzen du, nola jarri martxan, eta hor dago, hain zuzen, batek bakarrik egin dezake bere gelan, baina desanimatzeko arriskua handia da, eta beste batzuk begiratzeko zertan ari den hori ere bai, baina lortzen denean taldetxo bat, eta taldetxo hori kutsatzen joatea, eta are gehiago lortzen baldin bada, zuzendaritza taldearen gidaritzapean eramatea, gauzak erreztu egiten dira, edo proiektu batean sartuta. Orduan, hor prozeso bat dago, eta prozeso horretan nolabait laguntzeko ditugu kideak, ikasleak kooperatiboak dira, irakasleok ere kooperatiboak izan behar ditugu, izan behar dugu. Eta ikastetxeak kooperatibo izan behar dute, eta hor ditugu berritzegunetako mintegiak. Eta berritzegunen artean ere kooperatibo izan behar dugu, eta hor daukagu Gipuzkoa mailan berritzegune guztion artean sare bat. Azkenean horrek bermatzen du aurrera pausoa. Eta horrek ematen dizu babesa. Eta batek probatzen duen gauza bat konpartitzen du, batek duen zailtasun bat konpartitzen du, eta kuriosoa da gauza batzuk errepikatzen direlako, eta orduan konponketak ere konpartitzen ditugunean, bati balio diona igual beste bati ez dio balio, baina normalean badaude estrategia batzuk oso lagungarriak direnak, eta hori guztia ikasketa kooperatiboa egiten dugu guk ere bai, gure buruari aplikatzen diogu. Orduan, eta pixka bat, jarrera arazoena horrekin lotuta dago nolabait. Ikasleak, kuriosoa da gauza bat, irakasle batzuk berriak iristen dira ikasketa kooperatiboa lantzen ari den ikastetxe batetara, edo ziklo batetara, edo talde batera. Eta talde horretan irakasleak lortu badu kultura hori,
ikasleek eskatu egiten diote irakasleari horrela egitea bere klaseak. Orduan, horrek esan nahi du, horrek balio bat duela haientzat. Eta gainera, sentitzen dira aktiboago eta gustorago klasean. Beraz, arazo hori beti egon daiteke norbait, baina bideratu egiten da. Beste arazo bat izaten da tipikoa, eta hemen ez datera, baina segurazki talderen batean egongo litzateke, autonomia maila bat, adin bat behar da honekin hasteko, eta horre ere ikusten dugu aurre hezkuntzan egin daiteke, lehen hezkuntzan egin daiteke, bigarren hezkuntzan egin daiteke, batxilergoan, egiten ari gera aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan, batxilergoan, DBH-en, lanbide heziketan, eta egin daiteke guztietan. Egokituta, gauza batzuk, baina egin daiteke. Hori ere kontatuko digute. Eta bueno, denbora aurrera doa eta nik bukatu behar dut eta zueik ere atsedena beharko duzue, horregatik gauzatxo bat bakarrik esango nuke bukatzeko. Nolabait, gero, hitz egingo dugu honetaz, eta hor egongo da A esku hartze eremua, eta A esku hartze eremuan, hor batez ere, esplikatuko du Xabierrek, atseden aldiaren ondoren, nola gogoratu kooperatzeko, ikasketa kooperatibo lantzeko, elkarrekin gustora egon behar dugu. Nola landu hori gelan, hori da A eremua. B, hori arratsaldean landuko dute Jesus Marik eta Jose Luisek, eta hor, batez ere, ikasteko erabili behar ditugu estruktura kooperatibo batzuk. Orduan, ze estruktura kooperatibo? Zenbat? Zailak dira? Nola konpartitzen dugu ateratzen zaiguna ondo edo gaizki? Nola aplikatu? Nondik hasi? Hori B eremua. Hori komentatuko digute arratsaldean Jose Luisek eta Jesus Marik. Eta hori egiten hasten gera, eta berehala esan dituzuen galderak. Eta nahi ez duena, edo denbora asko galtzen da, edo zarata asko dago, edo ez dakizen, hor berehala detektatzen da talde lanean egiten ikasteko beharra. Eta ikasteko ze eremuan, hori Maribik bihar lehenengo orduan ikasiko du, azalduko du barkatu, eta egingo dituzue praktika batzuk. Saio guztietan izango dira gauza praktikoak, nereak baino gehiago. Eta beste zati bat hemen ez dagoena, baina Jose Marik azalduko duena, izango da hain zuzen urte hauetan, Jose Mari da hemen veteranoena. Lasarten urte bat abantailaz irabazten digute. Besteok daramatzagula urte, Lasarten 5. Eta pixka bat ikastetxeetan gertatu diren gauzak ikusita, ikastetxean nola lagundu hori aurrera eramaten. Hori Jose Marik azalduko du bihar azkeneko saioan. Eta nolabait gauza bat bai, ez da zerbait sekuentziala. A eremua ez dugu lantzen lehenengo urtean edo lehenengo trimestrean, B eremua bigarren trimestrean, eta C eremua 3. trimestrean edo 3. urtean. Baizik eta eremu guztiak bai hasten da A eremuarekin, baina berehala B eremuko ekintzak sartzen dira. Eta ahal bezain pronto C eremuarekin sartu behar da. Eremu guztiak interaktiboak dira. Nik izan ditzaket teknika batzuk, baina eta izan dezaket taldearen kohesioa, baina sortu da arazo bat taldean. Edo etorri zait, etorri berria den ikasle bat. Edo taldeak birmoldatu behar ditut, eta A eremuaren beharra badaukat. B eremua, hain zuzen, behin eta berriro landu behar da. Teknika batzuk ezagutu erabili irakasgai desberdinetan edo arlo desberdinetan. Eta C eremuan landu behar dugu baita denbora etengabean. Nolabait egin behar ditugu talde planak, ebaluatu behar ditugu, eta hori ez da egiten B bukatu eta gero. Egiten da B egiten ari direnean. Teknika bat erabiltzen ari direnean, gero teknika hori nola erabili dugu. Ondo aplikatu dugu, ikasi dugu, hori elkarrekin lotuta dago. Eta beste gauza bat nik orain esango ez dudana, baina bakarrik momentu batean aipatuko dudana, taldeak egiteko ikusten duzue, hau B eremua esplikatzerakoan azalduko dizuete batez ere, ikusten duzue badaudela borobilak, badaudela karratuak eta badaudela triangeluak hor marraztuta. Eta hau irakaslekin ere egiten dugu. Badaude ikasle batzuk laguntza handia behar dutenak, beste ikasle batzuk laguntzeko gaitasuna handia eta ikasteko abiadura handia dutenak, eta taldeko gainerako ikasleak
nolabait gauzen distribuzioa, kurba normalaren distribuzioan jarrita, pentsa dezakegu nire taldean egongo dela gehiengo bat erdian eta egongo direla muturretan. Eta taldeak egiterakoan saiatu behar dut mantentzen distribuzio hori. Laukote bat baldin bada, bat laguntzeko errestasuna, bat laguntza handia behar duena, eta beste bi erdibidekoak. Hori klabea da. Eta hori ondo egiteko denbora behar dugu. Hasieran igual talde provisionalak egin beharko ditugu. Horretaz hitz egingo dute haiek. Eta nolabait talde horiek heterogeneoak izango dira gehienetan, lehen esan dudana. Heterogeneoak. Baina batzuetan izango dira homogeneoak ere bai. Segun ze gauzak, gogoratzen zarete, momentu batean gauza batetan nahi baldin badu sakondu, edo gauza bat nahi baldin badu batzuekin gehiago indartu. Eta, bueno, badakit taldeetan, ez daudela 24 talde guztietan, ez daudela talde guztietan 6, 12 eta 6, baina zuek saiatzen bazarete estruktura horretara hurbildu daiteke. Hobe da taldeak izatea laukoak. Zergatik? Laukoak erresten du dinamika askotan elkar eragina. Hirukoan bat isolatuta gelditzeko arrisku handiagoa da. Eta handiagoa baldin bada taldea, guztien partaidetza bermatzea zailagoa da. Eta, bueno, batzuetan beharrezkoa izango dugu. Eta, bueno, laguntza handiagoa behar dutenentzat, eta jarrera txarragoa dutenentzat, eta horrela, batzuetan, talde horietan, rolen paperak gero banatzerakoan, badago laguntzailearen papera, badaude paperak, horretaz hitz egingo dute geroko saioetan. Baina, esan nahi dudana da, taldearen heterogeneotasuna edo homogeneotasunaren barruan, taldeetan beti daudela rolak. Eta ikasle bakoitzari ematen zaio rol bat, baina rol horiek ez dira iraunkorrak, aldatu egiten dira. Ikasi behar dute rol guztietan egoten, edo alduten guztietan egoten. Eta horretaz ere, geroko saioetan azalduko dute. Bueno, eta argi bukatzeko gauza bat. Oinarrizko gaitasunak hoiek ditugu. Gure kurrikulumean Euskadin hoiek ditugu. Ezagunak egiten zaizkizu, ezta? Etapa guztietan. Eta begiratzen baduzu beltzez daudenak, bueno, arloen bidez landu egiten dira. Nola edo hala. Baina urdinez daudenak guztienak dira. Hizkuntza komunikazioa arlo baten bidez ere landu egiten da. Baina hizkuntza beste arloetan landu behar da ere bai, ezta? Eta danok daukagu argi hori. Baina gero hori nola egiten den. Ikasketa kooperatiboa laguntzen digu pilo bat. Ikasteko gaitasuna nola lantzen da? Ikasteko gaitasuna, ikasketa kooperatiboan lantzen da pilo bat, behin eta berriro. Eta sozializazioa, gizarterako eta herritartasunerako gaitasuna pilo bat. Eta autonomia eta ekimena, eske beraiek hor ari direnean pilo bat. Orduan, urdinez dauden horiek, puntu filipinoak diren horiek, pareak, horiek ikasketa kooperatiboarekin gure esperientzian da oso erabilgarria dela, oso lagungarria dela. Besteak ahaztu gabe, besteak ere bai, baina besteetan askotan pentsatzen duzu, bueno, gaitz erdi arloetan lantzen direlako. Eta honekin ikuste dut, ordua pasa dut, parkatu, eta gaurko lehenengo saioa bukatutzat ematen dugu. Bale, mila esker, Kalderarik eta horrela ez dugu egingo, atsedena hartu. Atsedena 15 minutu.